Bai, gaizki bukatu da, ezta, final batean, ba, bueno, galtzaileen lekuan zaudezenean, gaizki pasatzen zu. Bueno, ya laugarren aldia da, eta bueno, ez da reza. Bueno, urduritasunarekin, baina, bueno, agian, bueno, final lau ezberdina zen, agian beraiek oso favorito argiak ziren, agian presio gutxiago genuen. Gure plana jarraitu deu, zelaian, bueno, ez beha gaizki hasi, baina, bueno, bat ez beha emezik erak edo gorko partidu. Esan dago kreizan ditut. Eta, bueno, konfiantza eukat, ez da, nahiz eta nire segon, ba, taldeak jarraituko duela, eta beste aukerak izango ditugula, ez da, espero ezagun gozar, berak batean. Ni uste dut taldea ondo ondala zelaian, baina ez zen emezi badago, zuen esan duzu moa, emezi badago taldean, oso zaila da, berak egiten du jokaldi peligroso Bartzelonako jokaldi ofensibo guztiak berak egiten ditu. Oso txarte, imagina, galduzu ez, ni uste dute gu bakarrik ez, afizio guztiak, azkenean ilusio hori finatzen duzunean, eta ez duzunean lortzen, gorputza oso txarte geratzen. Hori beti, hor beti irabazten dugu, azkenean bihotzen ezkerrak eman behar dugu gure afizioneri, eta hori bakigu beti irabaziko gula. Ba, ez beste final, filo bat, kopako final bat galdu dugu, hori batxagoan aurka, nik uste dut partido serio egin dugu gula, baina aurrian Messi aukida, kasi ezin eskua da, eta bakarrik zoriontzia bat faltu. Hamar finalera, iritsiko gara baldin bagara, ba, iritsiko gara irabazteko, da, bueno, jarraitu bakarrik ez. Ba, ez jendia berriro, bika inporta hori da, basak egun, beti gurekin egon godi dela, eta zer pasau, gaur be galdu indo, eta bera azkenengo minututan zela anima dolte, para partidu gana mesan egon dira, da bakarri ba, zeta gaina manda. Egia san, gaur, aso dugun indarra eta animoa, eta zalen beroa zu harri izan da. Zagitze emango nukeen hori dena bueltatzea batik, baina bueno, gaur ez dugu lortu eta aurren urtean saiatuko gara berriro. Europa Ligako prebia daukau eta ilusio asko daukau txapelketa horretan aurrera dutuko. Ba bueno, pixka deskantzatu eta indar berritu eta saiatuko gara berriro. Partidua oso landu aurki dugu eta oso asko kontuan egin da, baina bueno, honekin, honelako jokalariekin landu harrean beste egizun hundik urtean dituen da. Bueno, apurtxo bat ikusi zuena, nasegatzen ez dena emoten, intensiadia, konzentratua mantentzen, da, bueno, defensan lan hona betetzen, da, bero, atakean aukera da honean, da, zuzere amortzea, da, bueno, ahia, ondi gehiago hasi naiteken, da, gehiago emoen handi zure dut. Bai, eskenean, bagenekien, munduko talderik honen kontra jokatu behar genuela, eta zeli izango zela, baina lan dabe ilusioa topera genuen, esperantza irabazteko arena beti hor dago eta hasieratik buru belarri saiatu gara horretan, baina azkenean ikusi da eureko behar direla zelaian eta nahiz eta guk nik usteo partidu bastante honea egin, eureke aurraldean duten kalitatea erakutsi dute eta oso zaila gara ditzen. Oso ambitzio handiko jokalaria dira eta, bueno, demostratzen dute, ez da partidu. Nibel handiko jokalaria dira eta nibel handia eukindu be partidu guztietan ematen duten nibel hori eta, bueno, gaur ikusi da, ez da jokaldi baten, nahiz eta ondo markatuta egon mesi, ba, bueno, ez da jokaldi egiten du eta bat eta utz jartzen dira eta, bueno, musikia da, erren kontra jokatzea.